bidez egindako etxe monitore orain lurretik negar baten zauri bat kaiotzen onakori ez da inoiz izten ez da kastaka bat matzen bihotza denoi koloreta irribarreak intzen baina nagi berriak ere sortarazi leko akustiz eta li baino lehen azken azkenek utzunen ez da batzeko ni azberduen dago iniju montan onmak beste besterik ez da hemen erori ametxatatik ez kalkaiten zan montan ikusi zoinik ez dutura maldina egon ziur horrein dituzu kale guztietan gazte barrazki barrez egiten dizu aurre. Nire argazkiak egitea gustatzen zait eta 10 urtean zehar Eguineko Euskal Jai eta bestekin sei ere egin ditut argazkiak eta daukat gutxi gora bera 800 edo prestatu duela egiteko ba, garai hontan kaleratzeko bideos eta aukeratu ditut 150 argazki eta ideia da hemen mai gainean jartzea argazkiak eta dira ekintza desberdinak erresistentzia, kontzertua, jatetxeak, auzolanak, bakoitza aukeratu behar dut zure gustoko argaztiak eta orain dela 10 urte bezala denok batera egin behar dugu zerbait eta izango da panel bat, Euskal Jai panel bat eta bakoitza bere ideia edo bere historiarekin eta denon artean pues orain dela 10 urte bezala pues zerbait egingo dugu eta kontatuko dugu jende gazteari zer izan zen Iruñeko gaztetxea Euskal Jai. Nik aukeratu nahi ditut bi argazki. Alde batetik argazki hau. Argazki hau izaten da emakume bat ba, egiten bere ikurra, bere simboloa eta okupazioaren simboloa. Argazki hau ez dakat 20 urte bakarri, dakat 24 urte bat edo. Eta hau izan zen lehenengo okupazioan nik egin nuen Euskal Jain. Eta egin genuen ba, okupazioa simbolika prentsaurrekoa emateko eta salatzeko ba, lekuak utxunak nora erabili edo berrerabili behar dugu milaka gauza egiteko, auzolanean konpondun eta gero kultur berri bat edo beste gauza egiteko. Besterik gabe, hau izan zelako abia puntua. Euskal Jai gaztetxearen okupazioaren lehen momentua pentsatzen genuen, iraungo genula ordu batzuk edo, ze izan zen apostu gogorra, justu Iruñeko aldezarreko bihotzean okupatzea. Baginun pentsatuta nolabait hemendik desalojatu ondoren, baginun beste hiru dolaberekin, nolabait modu mailakatuan zen okupazioa. Pentsatzen genuelako hemen, justu gau hori edo igual ez genuela ez da gau hori ere pasako, ez? Eta orduan, bueno, ala ta guztiz ere, 10 urtez iraundu zuen esperimento proiektu azkenean gauzatu zena. Ordu batzuk gero baginun beste bai mailakatuaz pentsatzen genuen guztietatik botako gintuztela, baina azkenean aspertuta eta azkenean bateon batekin utziko gintuztela. Eta orduan lortu ginun hori, lehenbizikoan 10 urtez. La primera vez que fui al Euskal, que era un niño, ¿no? Que queríamos ir a estudiar inglés y me acuerdo que nos daba bastante miedo porque era un agujero bastante oscuro, ¿no? Ibas ahí siendo un niño y toda la peña con sus pintas, no sé qué, era un agujero negro. Y luego al final nos pegamos pues fines de semana, viernes, sábado, domingo de Gaupasa, sacando toda esa oscuridad de ese agujero y convirtiéndolo en una gran belleza. Todos los sábados había auzolan, pero recuerdo de estas primeras cuando aún no estaba el tejado, la pared descascarillada, ¿no? Pues me acuerdo como me ha venido de con 13, 14 años, ¿no? Me ha venido eso de ¡guau! ¿Cómo era el principio y luego todo el trabajo que se hizo en los 10 años? Aukeratu dut argazki hau
Niretzako hau Iruñako birika bat zelako, hau piparrika enparentza bezala. Osea, zen esparru bat non jendea aske zen, libre egiteko gauzak edo ez. Orduan, hiri batean esparru bat askea, non ez da taberna bat, ez da komertzio bat, oso garrantzitsua iruditu zen, eta niretzako oso garrantzitsua izan zen, gaztetasun osoan. He elegido esta foto porque se ve aquí ahí a la peña tramando. Luego ya he preguntado por ahí, es de justo en el momento que entraban a ocupar Euskal Jai. Y bueno, para la gente que veníamos de a Iruña, que son un poco más jóvenes, pues siempre era un placer empaparse de cómo se lo montaba esta gente un poco mayor que nosotros, de todo lo que nos han transmitido y bueno, al final entramos a Euskal Jai y bueno, que sigan ahí tramando la gente de antes y la de ahora, tramando por la ocupación.